Egunon, ni Florian naiz, 21 urte ditut eta Azkainen bizi naiz. Aurten Eskola Futuran parte hartu dut eta Zornotzako barnetegian nago eskolaz irakasteko. Orduan nik egin nuen ekonomia lizentzia bat unibertsitatean Bordalen eta lizentzia bukatuta gero nahi nuen erakaslea bilakatzea. Eta bilatzen nituen zeintzuk izango diren aterabideak nire helburua lortzeko. Eta momentu honetan deskubritu nuen Eskola Futura eta honi esker urte osoa pasatzen dut orain Zornotzan, barnetegi batean, eskola ikasten, eta denboran ez nuen maila euskara irakasteko orduan izan da niretzat aukera. Bai euskara irakasteko, bai gero irakaslea bilakatzea. Hori izan elkartu ditut nire bi helburuak. Orduan niretzat oso ona izan da esperientzia hori. Nire esperientzia Euskal Herrian oso ona da momentukotz, oso kontent nago. Zeren eta giroa oso ona da, jendeak oso jatorrak dira, irakasleak ere bai. Bakarrik euskara lantzen dugu, baina giro oso polita da eta deskubritu dugu eskualdea, ni behintzat ez nekien nola zen ego Euskal Herria eta bisitatu ditugu herriak, museoak egin ditugu, kanpo ekintza asko, kanoeak eta jendeekin partekatu ditugu gauza asko, niretzat oso interesgarria izan da, benetan.